Zatoz haize gorria, gure herrialde. Bueno, da, presgamos. 3, 2, 1, 0! Ordoaz, 500 metroko irudilea, zazpiamenke urtekoa, beltako esprina. Zatoz ostoak, lehortzera gorostiak, handitu eta lertzera. Intzirik azatoz, haize zoroa guardasola. Aztiena, eta hemen dago lehenengoa, leku alde handiz, zalo bero bat, edu berentzat, egalak zabalza. zalo bat berentzako. Hone, benetan esprina datoz, 1500 metro, bai, benetan sakontasunez eginda. Zatoztan erauztitzazu, jaunanderen maskara. Eben dator beste hirukote bat, zalo bat berintzapen. Berak zeruetan, zatoz herrimen munduko gauzek bere moldea, zein denaz dezaten. Sose guzturi guztiak loitzera, erdu indarrez zuaitz zaharren adarrek eroturik gure etxeetako. Halen beste bi, zalo bat berintzapen. Aurrera. Etxeetako ateak auskitzaten. Haupa motil. Eta reskartu horrentzapen, zalo bero bat. Eta uste dut, horrek uste dut, zerrindu eskoba, bai, eta berak estuetatik, amaitzu da, bigarren lasterketa, 7 amaikekoena.